danori, hasiera emongo tzagu Gatikako udalaren ohiko osoko bilkuraren deialdiari. Eguneko aztergaiak lehenengo puntu modure 2022ko udal aurrekontuaren aldaketaren kreditu gehigarri bidez, bozketa plenoak aurretiaz gai zerrendan hau esartzea onartzen badu. Vale. Iker, kasu honetan azalduko dut apur bat proposamena. Bai, hau, bueno, ezoiko bilkura da, ez da ohiko bilkura, eta gai hau ditaminatu ez denez, berrezpeden edo ratifikazio bat eman behar da. Onartu behar dozu edo berretxin behar dozu gai zerrendan gai hau eztabaidatu eta bozkatzeko erabakia, bale? Osake... Bozketa egingo dugu. Berrezpen ematen dozu, ez? Bai? Bai. Bai? Bai, bale, edertu. Orain bai, ben. Bueno, aputxu bete azaltzeko egoera, badakizue, 2021 urtean, abenduan, aurrekontuak aurtengo onartu genituenean, adostu genduen, Gatikako udalak remanentea zeukanean, pasadan urtea ja itxita zegoenean, eta remanentea dakigunean zenbatekoa zen, aurrekontu extraordinario bat aprobatzeko, dauzen eskari ezberdinekin. Pasadan astean, bai GTI, Gatikako talde independientea, eta bai Bildurekin batzartu ginen, eta proposamena aurkeztu bere bai, eta eurek beste edozelako eskakizunik edo bazeukaten, edo kontrastea egin zen, eta urrengoa proposatzen da. Plazako umeen jolas parkea eta beste alde batetik badakizue Butroen haizeak bota zauen zuhaitz bat bere egunean eta bertoko kolumpioa apurtu zen, eta hori faltan dakogu. Orduan, kolumpio hori bere bai berriro initea eta umeek pasadan urtean eurekaz egindako prozesuaren ostean beraien eskakizunetariko bat tirolina bat jartzea zala Gatikan, gauza horietarako 30.000 euroko partida bat jarri dugu. Bestalde, polikirol legian, badakizue bebai, Gatikako justuri taldeak, Okei Plata liga horretan jolasten ari da, eurek liga horretan jolasten jarraitu ahal izateko federaziotik badaukiez bebai agindu batzuk, edo, jolasten daurien lekuak oki behar dauz gauza batzuk, eta horretarako bebai 30.000 euro aparteu direz. Beste beste, grada bat initeko, eta solua bere bai berriro barria egiteko behar den moduan. Horretatik aparte, badakizue Gatikako frontoiak bere bai, hainbete defizientzia erako zela. Honetarako hitz egin genduen elkarteagaz, artepeagaz, beste gehien erabiltzen dauen herriko elkarte bat dela, eskatu zeureri apur bat zerrenda bat jakiteko zeintzuk direzen frontoiak dakozen behar izanak, eta apurka faseka egin ahal izeteko.
Zerrenda horren lehenengo puntua izan zen ituginak, goterak, frontoiak, frontizan aurreko partetik, eta beste leku batzuetatik bai, ituginak ditu, goterak ditu, eta euria asko egiten dauenean golpean, ura sartzen da, eta ezin da hurie jolastu. Orduan, horretarako ere bai, 20.000 euroko partida bat proposatu da. Horretatik aparte, abenduan, Hilerriko aparkalekua egiteko eta rotonda ondoan autobus geltoki bat egiteko Markesinagaz aurrekontu bat jarri zen, proposatu zen eta proba gendun, baina aurtengo urtean lizitazioa ateraterako orduan ikusi da kantitate horrekin ez dela nahiko. Materialak pilo bat igo dira pasadan urtetik aurtenera eta asko gareztutu dira bere bai lan guztiak. Eta horretarako 60.000 euroko partida bat aparkaten da. Ipini dugu aparkalekuarentzat 50.000, Markesinarentzat 10.000 guztira 60.000 euroko direkzio bat partida horreri izaitatu ahal izateko eta norbait aurkezteko obra hori egiteko. Eta azkenik probalekurako 25.000 euroko partida bat proposatzen da. Hau dator bere bai beste eskakizun bat elkarte batetatik, baserri kirolaren partetik, probalekuan bere bai dutxa eta komuna mini ahal izeteko, polikiroldegiak edo beste azpiegitura batzuk daukien moduan bere bai eurek hori izateko bere bai euren aktibidaderako. Beraz, guztira, 175.000 euroko aurrekontua proposatzen da. Boskatu behar dugu ez idazkari? Vale. GTI? Ez da entzun, ez? Ez da entzuten, baina ez esaten daue mitelek. Alberto, Bildu? Bilduk bai esango dau eta arrazoituko dugu gure boska. Hain zuzen be, egiten diren proposamen batzuk, baten bat badalako gure proposamena eta gure erabakiaren kontrako iritzi edo gure iritziaren kontrako erabaki hartzea izango litzatekelako. Konponketa hau egin behar dira, nahiz eta guk baiezko eman modu kritikoan emango dugu, ez talako lehenengo aldia antzeko eskaria egiten duguna, eta hau da, inbertsioak lotuta joan behar direla aurrekontuen negoziaketari, eta ez aparteko eta remanentearen kontra beti. Erabiltzea, guk uste dugu, antzeko inbertsio planean sartzen garela urtero, eta azkenengo 2 urtetan aparte izan dela inbertsioen zera hori. Orduan, eskatzen dugu, datorren urtean, aurrekontuarekin batera boskatzea inbertsio plana. Zergatik? Hain zuzen be, aurrekontuak eskatzeko denbora gehiago izango dugulako, eta lan hauen ejekuziorako ere denbora gehiago izango dugulako. Orain, presaka eskatu behar izin dira hainbat aurrekontu, eta zalantzak ditugu obra guzti hauei egiteko nahikoa denbora izango dugun ejekuziorako. Beraz, gure baietza bai, baina eskari honekin batera. Eskerrik asko, Alberto. Benetan bere hori zure eskaria, guri aholkulariak beti esaten digu hori eta hauikerrek askotan esaten dozku bebaiz, gu bere zure moduan pentsaten dugu, baina gero administratiboki edo prozesu
Ikerrek azalduko da honi baino hobeto, baina emoten dau gauzak ezin direzela egin batzutan guk kura dugu zen moduen. Eta aurrekontuek direzela eta egie da, esan duzu presaska, baina presaska, ibili gara, baina eske gauzea da, pasadan urtetik aurtenera hainbesteko aldaketak egon direzela eta COVID batetik, pandemia batetik irten dugula eta kasuistika beba izano ezberdina dela, baina pasadan urteko amaieran bere nahikoa antzen ibili gitzezan ze enpresak oin derrepentean danak dauz topera, eta igual izen da bere bai urte berezia edo arraroa dalako. Beste emoten dutzet berdea Ikerreri, ze ikusten dut ja ezin dauela aguanta, baina komenta ditzula berak bestia. Ez, baina ez da zuk pentsatzen duzu inguru. Baizik eta orden batean. Eskertuko nizueke lehenengo bozketak egin daitezela eta bozera maila bozketa eman dezatela. Eta gero mesedez, galderak edo arazoiak eta erantzunak gero egin daitezketa. Nik berdin jasoko ditut, baina eskeraktan lehenengo bozketak eta gero mesedez interbentzioak nik orain arte egin dugun moduan, mesedez eskertuko nizueke holan egiten. Bai, arrazoi dako zuidazkari. Nirekeinoak ez, bestelako asmoen inguruan. Parkatu. EAJ? Bai. Bale, Ederto. Orduan, GTIren kontrako botoekin eta Bildu eta Euskal Alderdi Jeltzalearen aldeko bozketik, hasierako sonatzen da aurrekontuaren aldaketa, eta prozedurak exigitzen duen moduan, iragarkia bidaliko da Bizkaiko aldizkari ofizialera, 15 egun balio dunez bertan eskegita eta iragarrieta egon daiten, 15 egun balio dun horiek igarotakoan erreklamaziorik ez badago, behin-betikotzat onartuta emango da, orain behin-behinekoz edo hasierako sonatu duzuen aldaketa. Aduz. Bale, ez? Bale, eskerrik asko. Bale, bigarren puntura pasatuko garez. Finantza iragankortasun txostenen kontu ematea kreditu gerakinari dagokiona eta lehenengo puntuko aurrekontu aldaketari dagokiona plenoak aurretiaz gai zerrendan hau ezartzea onartzen badu. Bai. Orduan, onartzen da gai hau ez, kontuan emateaz, bai. Bale, hemen bidauz, alde batetik, behin likidazioak itapena edukita martxoaren amaieran, bi aurrekontu aldaketa egin dira. Alde batetik, Sergiok aipatu zuena lehenengo aldaketa izan da, igez zeuden partida batzuk inkorporau edo urte honetako aurrekontura sartu bidez, kasu berezi batzuetan. Eta zentzu direz kasu horiek, hori Sergiok azaldu egin zuen likidazioa eman zuen momentuan, baina direz legeak aukera ematen du inkorporazioak egiteko supostu batzuetan. Horietariko supostuak direz alde batetik. Kanpotik finantzazioa daukaten proiektuak, urteen artean egikaritu daitezkenak, eta beraz, finantzazio hori daukatelako inkorporatu egin behar direnak, hurrengo urtera. Bestetik, inbertsioak, 6. kapituluko partidak, horiek legeak aukerak ematen ditu hurrengo urtera inkorporatzeko, eta hor dekogu besteak beste Latxakako errotaren bidearen konponketa, ur horniketa plana, eta saneamendua, eta baita ere eskoilera egukon. Eta baita ere, inkorporatu daitezke, igezko abenduaren 31 baino lehen hau, esleituta, adjudikatuta, baino ordaindu gabe eta exekutatu gabe dauden egitasmoak edo proiektuak. Adibidez, Latxagako errotaren bidearen konponketa, hori igez adjudikatu egin izan, ikusten ez dakit azaroan izan zen adjudikazioa, baina aurten egikaritu egin da,
Eta beraz, 6. kapitulukoa delako. Eta igez adjudikatutako proiektu edo obra bat zelako, legeak hola aurrikusita, inkorporatu eginda, aurten exekutatu eginda obra hori, eta aurten ordaindu eginda faktura. Bale? Horrek kopuru batzuk dakartza. Alde batetik. Claro. Eta horrek zer esan nahi du UKG eta gastu orokorra. UKG horrek esan nahi du erderaz gastos financiados, con financiación afectada. Hau da, diputazioak Eusko Jaurlaritzak edo udalaz gaindiko erakunde batek diru laguntza bat ematen duenean. Horrean, adibidez Latxagoko errotaren bidearen konponketa, Bizkaiko Foru Aldundiak imprebisto sailaren bitartez diru laguntza bat eman du. Hor, diru laguntzaren kopurua hor dekogu ipinita, 27.778,2. Eta geho da, gastu orokorra hori da, udalak bere diru zaintzaren gerakinatik erabili duen diru kopurua obra horretarako. Eta orduan dekogu 3.085,2. Horren batuketa eginda, 30.855 euro ematen du. Eskoilera Butroenekoa da, hori da, bere garaian eman ziguten diru laguntza bat baita ere, eta inkorporatu egin behar dena, zeren eta baliteke Bizkaiko Foru Aldundiak reintegro bat eskatzea kasu honetarako. Horregatik, inkorporatu egiten da. Besteak direz, planeamendu orokorra. Ur horniketa plana, 50.000 euro. Saneamendua, adibidez, hor 40.000 euro horiek igezko aurrekontuan jaso ziren, planeamendu orokorrerako igez aurrekontu aldaketa bat egin zen, eta beraz, haue partidak inkorporatu egin direz, adibidez, planeamendu orokorraren lehenengo faktura aurten, Arrutiak enpresari aurten ordaindu egin zaio. Bale, kopuru hau, 281.685,56 suposatzen duena, zeren kargura eginda, inkorporazio. Likidaziotik datorren remanente de tesorería de gastos generales brutoarengatik. Horretik hartuta, lehenengo inkorporazio hau eginda, eta hortikan, diru zaintzaren gerakin horretatik, kitapenaren lehenengo kopurutik, hortik hartu eginda hauze. Bale. Hauze, remanente de kredituen inkorporazio hauek, alkatetza dekretu bidez onartu egiten dira. Halan, prozedurak esartzen duela. Gero, beste gauza, gero gaur onartu duzuen aurrekontu aldaketa. Hemen dekozue, partidak egungoak aurrekontuan aurrikusita zaudenak, eta aldaketak, hor dekozue zenbateraino iristen diren aldaketak, behin betikoak definitibak partidak aurrekontu hau onartu ondoren nola geratuko litekeen, hemen dekozue, hau da, lehenengo puntuan bozkatu egin dozuena, eta beraz, hau bidali egin behar da, hau kontu eman behar da plenoan, orain nago plenoan kontu ematen honen inguruan, eta bidali egin behar da Bizkaiko Foru Aldundira. Egia da, aurten, igez moduan, pandemiaren egoera dela eta arau fiskal hauek, edo bete behar fiskal hauek, gastu erregelari de segokimak eta hori, suspenditu eta geratu egin direla, pandemiaren egoeratik, igaz ere berbera gertatu zen, baino, ondino obligazioa dekogu plenoan kontu emateko txosten hauen inguruan, eta gero nik Bizkaiko Foru Aldundira txosten hauek bidaltzeko. Orduen, hau da, alde batetik plenoan kontu ematea, eta, esatea, hauek txosten hauek Bizkaiko Foru Aldundira bidaltzeko. Bale? Zerto? Honintzen, gateza, zeizu entzuten. Barkatu. Bale, honekin amaiera emoten dotzegu ez oizko